Kaixo, Mikel Oñarin naiz, Forrest Gumpen lehengusu euskalduna. Euskalduna, peto, petoa. Hemen segitzen dut, korrika! Gero eta gutxiago falta da korrika akitzeko. Alde batetik, tristura punttu bat somatzen dute. Nere izerdi tantak malkoekin uztartzen dira hainbat unetan. Bertzetik, kontent nago, euskalduntasun betekada itzela ari bainaiz hartzen. Ze polite den euskaldun izatea. Gaur, asteazken eta ortzegunean bizitakoak laburbilduko dazkitzuet. Egia erran, zauriak, puntuek, min pixket ematen datate. Baina aitzinet segitzeko indarra badut oiniken, eh? Lasai egon. Asteazkenean Bizkaiatik Arabara pastu ginen. Ez ditut paraje hauek gehiegi zauntzen eta egia erran sorpresa polite hartu nuen, eh? Herri txiki haunitz bada hemen barna, eh? Eta behar bada korrika akitzerakoan egun batzuk pastera torriko naiz. Ardo pixket edan, korrikan egindako lagun berriak bisitatu, plan ona bai, dudik gabe. Trebiñon barna ere ibili ginen korrika. Hau gaztela dela zakurren bioline. Hau Euskal Herria da lagunok. Argi eta garbi ikusi dut korrika pastu denean. Aupa Trebiño! Asteazken atxean... Ah, barkatu, eh? Asteazken atxean Nafarroan sartu ginen. Eta atzo ere egun osoa Nafarroako Erriberan eta erdialdean pastu ginen. Zoragarria izan zen, eh? Batzuk diote Iruñatik beiti ez dela Euskal Herririk, ez dagoela euskaltzale eta euskaldunik. Datozela, datozela ikustera eta ikastera. Hemengoak euskaldunak dira, zinez. Jendetza ibili da korrika, eh? Konten, irrifartsu, zoragarrie, ez dut bertze hitzik. Pentsa, eh? Batzuk ardo nafarra mantzataten probatzera, eh? Eta Erriberan, orburuak, zainzuriak, piperrak, jo, ze pena ezin dituela denak nerekin eraman, eh? Bisita bat zor diete, eta orduan bai, orduan beteko dut saskia. Ah, eta atzo, Nafarroako hurrengo presidentearen ondoan korrika aitu nintzen, hala zioten bederen gustora, eh? Aintzinatxe egiten dutu, aupa, helmuga hurbil dago, aupa zuek, aupa korrika. Mikel Oñarin naiz, Forrest Gumpen lehengusu euskalduna, euskalduna, peto, petoa. Bihar gehiago, animo!